lagunak, zuekin Gaztelu ikastetxoko Basauri irratia. Gaur urtarrilaren 30 da, astelena. Eta 3. debateko mailako ikasleek eskainiko dizuegu saio hau. Saioak izango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Geraik jantokiko menuaren berri emango digu eta azkenik txiste bat kontatuko digu Peiok. Kirolak, urtebetetxak eta musika ere izango ditugu. Kiroleko albiste batekin hasiko dugu saioa. Atletizek aurrera egin du erregearen kopa. Bartzelonari irabazi ostean, San Mamesen hortaz, talde bizkaitarrak bi lehiaketetan bizirik jarraituko du, bai kopan bai lian. Orain arte taldeko goleatzailerik onenak Llorente eta Gabilondo dira. Gerai, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatarekin, patata frigituak eta postra jogurra mandarina edo laranja. Gogoratu askari guztia bukatu behar da osasuntsua delako. Saioa, esango aldi guzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbenka hodeiak. 12 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartu behar duzuela kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta Iban aurrekitik txiste bat kontatuko digu Peiok. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro elebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana du zuen bat erakutsi zion. Eskerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu, eta euskinekotik tira eginez gero katalanez, eta bezeroak galdetu zion. Aizu, eta bietatik tira egiten badiot, eta loroak erantzun zion. Zozo alakoa, lurrera joango naiz mokoz aurrera. Eta txistean ostean Irunek gaur gure herrian izango den ekitaldi baten berri emango digu. Gaur arratsaldeko 6etan kontzertu bat izango du kulturetxean. Rafa Rueda mungiarra zuzenean joko ditu berazken laneko abestiak. Ondoren Harry Potter pelikula izango dugu. Dena 3 euroen truke. Nire izana, ni naizena, pasioan dabil batetik bestera. Ia metroz metro, zaiezten zulo. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta provintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Amaitzeko gaur urteak nor betetzen dituen esango digun aroak. Gaur Jonek eta Maiak 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizuten. Zorionak zuren lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak, segi Basauri irratia entzuten egunero. Gero arte, Bonaparte.